Egoera ezatsegina dela aitortu dute Fagor eta Eroskiko ordezkariek. Hala ere, egoki eta legeak agintzen duen berme guztiekin aritu direla adierazi dute bi kooperatibek. Nosotros no hemos estafado a nadie. No creemos que sea un producto tóxico. Eroskik ez duela iruzurrik egin berretsi du Rosa Karabel Eroskiko ordezkariak. Izan diren kaltedunekin esertzeko eta irtenbideak bilatzeko prest agertu dira bi enpresak. Hala ere, soluzio zehatzik ez dutela adierazi dute. Menpeko ekarpenen igorleak garen aldetik, aldugun guztia egingo dugu egoera hau leuntzeko. Ekarpen subordinatuekin jasotako dirua ezin dutela itzuli esan dute, diru hori inbertituta dagoelako. Pero entendemos que sí es necesaria una mediación que de alguna forma aúne a las tres partes. Ordu batzuk lehenago kontsumitzaile elkarteen txanda izan da legebiltzarrean. Adikaek adierazi duenez, Eroski eta BBVarekin akordioa lortu daitekeela uste du, baina oraingoz salaketa judizialari eusten dio.